Tafaian, entrenamenduak zailagoak dira egunetik egunera. Gaur, Tarek elementu berri bati aurre egingo dio, suari. Venga, Tare, begira sua. Begira sua. Sartuko gara suan begira. Kontuz, Erretzen duela. Bilduko gara gutxinaka, lurri izan gabe, bale? Beroa izango duzu. Venga, kontuz, Joango gara bioko. Ez ara zu bakarri joango, begira. Bai, beroa ematen du. Begira, Tare. Janaria daukat, ona. Tarek beldurra dio suari, baina Gabinok ikaratu gabe nola horbildu behar duen irakatsiko dio. Erreskate zakur batek ez dauka beldurtzerik. Bero handi ematen du, Bilago pizkat. Oi, bildurra eman digu. Bildurra ematen digu. Oso ondo. Horriro ere, begira. Oso ondo. Etoren zer dau? Zer dau? Hartuko duzu. Oso ondo, Tare. Oso ondo. Tareri hortzetako asko gustatzen zaio, eta Gabinok Tare sutara hurbiltzeko erabiliko du. Hauz, geldi. Bilduko du. Hartuko duzu? Hartuko duzu, Tare. Harrapatu! Oi, oso ondo. Ze ondo hartu dugu, Ze bero segon. Oso ondo. Vale, geldi. Geldi. Harrapatu behar dugu, Tare. Harrapatu! Oso ondo. Oso ondo, txiki. Ona. Oso ondo. Ze ausarta zaren, Tare? Ona. Oso ondo. Ausarta zara. Baina badakizu, Iñaki non sartuko zaitun, Zu asko zere handiagoak, Badakizu nolakoa den. Iñakik su handiagoak ipiniko dizkio. Nola moldatuko ote da orduan gure Tare? Suarekin entrenatzeko, Agoitzen elkartu da Nafarroako erreskate zakurren taldea. Ariketa arriskutsu eta gogorrak egingo dituzte txakur guztiek. Oso ondo. Baita Tarek ere. Oso ondo, Tare. Egunon. Zer moduz? Egunon, ongi. Zer, prestatu duzu zuarena? Ba, pixka bat. Zu? Egin duzu zerbait? Ni bai, pizkat egin nion. Landu Zu duzu? txikiarekin bai, baina hori nola moldatzen diren. Zurea moldatzen da ondo, zuarekin. Bai. Baina nola portatzen diren, Txiki? Ongi. Nola portatzen zaren, Hilpente izanen da. Etxean sua tikiarekin egon Bai, oso gutxi. Ikusiko dugu. Ja, bildurtzen diren edo ez. Tare? Ona? Bale? Venga. Estamos, Gabino. Bueno, ondo. Zemuz ibili da txakurra, azte honetan? Hori suaren Suarekin bai, urbilduko dugu pizkat eta hori, eta ez du arazorik izan. Leherketak eta sua eta gizartokoek jartzen diote zakurrari estres puntu altu bat. Orduan, egiten duguna da, ohitu, saiatu animaliak baldintza horietan ere lan egin dezan era konzentratuan. Behartzeko joaten hori dana dagoen lekura. Ikusiko dugu orain helduekin, eta gero ingo dugu maila txikiago batean zuekin. Nola erantzuten duten eta bar. Ikusiko dugu ze pasatzean? Venga. Zakur helduak prest daude bilaketa egiteko. Horretarako, biktima hondakinetan ezkutatu behar da. Txakurrek suaren ondotik pasatu beharko dute leherketa hotsak entzuten dituzten bitartean. Harrapatu! Erreskate taldeko zakurrak paregabeak dira. Euren helburua galdutako pertsonak aurkitzea da, eta ez dakite zer den beldurra. Agoitzen, bilaketa lanetan jarraitzen dute txakur helduek.
Bueno, pues gutxi gora bera ikusi duzu ez, denetatik izan dugu. Ongi erantzun dutenak, eta beste batzu blokeatu direnak, esate baterako, ikusi baldin baduzu Chester, leherketak blokeatu du. Orduan badakigu, tamaino hortako soinuek eragiten diotela, eta ondorioz landu egin beharko dela, ez? Beraz hori da, gutxi gora bera hori da, orain egingo dugu txikiekin, leherketari gabe, tamaino hortako leherketari gabe bintzat, eta ikusiko dugu erantzuna zein den. Ados? Venga, ba. Orain, kumeen txanda da. Tare baino lehen, Nuar ausartuko da. Nuar, beldurrik gabe hurbiltzen da sutzarrera. Eta Tare, zer moduz egingo du gure txakurtxoa? Venga! Agapatu! Ale? Polla! Hai. Venga. Venga, depura. Kumeek suarekin entrenatzen jarraitzen dute. Harrapatu behar dugu! Harrapatu behar dugu! Harrapatu! Venga, polla. Badirudi, Tarek bere beldurak gainditu dituela. Harrapatu! Horrela bai, Tare, zu bai ausarta. Ai. Ondo txiki! Bueno, zu kantitateak eragiten du. Eta orduan daude esker eskuin, hostias, a ber, suak jartzen du estres puntu bat, jartzen du kezka bat gehiago, eta orduan kezka oso handia baldin bada, egiten da lana blokeatu. Lehendabizikoan ez da atera, lagundu diogu. Bigarrenean hobeki joan da, 3, laugarrenean, ja animalia pasatu da sugarren artetik beste espiritu batekin. Maliek izaten dute toke hori, deskonfiantza puntu hori hasieran, baina gero gainditzeko joera du. Beraz, ez kezkatu lehendabiziko erantzun hori ez dalako izan bat ere kezkari gabea. Hori, normala da. Beraz, ongi ikusten dut. Eta ere, zer? Naiz eta hasieran kikilduta egon, Tarek erakutsi du zergatik dagoen Nafarroako erreskate zakurren taldean. Horretarako balio duelako.